Beste itxura bat eman genuen, ez? Naiz eta, Sevillaren aurka ere, izan leike partido nahi izatea eta irabaztea. Ongotan ez genuen partida aurrera atara, baina itxura hona eman genuen. Momentu zor gaude, ekipak ez du oraindik regurtasuna hartu, horren bila gabiltza, bakotxa bere alde pertsonaletik, jokalari bakotxa eta aldi berean ekipo osoak. Beste urteetan eman dugun aurpegia emateko, baina aldi berean jokatu dugun guztiok, futbolan jokatu dugun guztiok, badakigu olako momentuak egoten direla. Ez dakigu gauden gauzea da, zer etorriko den, ez dakigu lez, normalean ez gagoz oso lasai, alde batetik, eta lanean gabiltza gure momentu onena topaten, ez? Baina gero ikusten baditugu beste urteetan, guk 7 urte daramagu gure postuan, edo gauden postuan junta direktiba moduan, ikusten baduguz Marceloren urte biak eta Ernestoren 4 urtetik 2, ez? Ikusiko dugu, hasierak ere ez dire izan olako urte bikenduta olako erregulutasuna eskainiz. Gero gauzako betzen joan gara eta azkenean balorazioa onak egiten ditugu, ez? Ikusiko dugu zein izango den geroaldia, baina badakigu bai teknikoak eta bai jokalariak horren lanean dabiltzala, ez? Eta azkenengo referentzia, zuk esan duzu moduan, partidon bat da, hemendik aurrera hor jarritzen dugu, garrantzitsua da, argi dago, ez? Eta gure asmoak irabaztea, hasi baina hori nago beti gure pentsamendua partidu irabaztea izan behar da, beti izan da, eta ongo ostegunean Holanda eta urrengo partiduak hola jokatuko ditugu, ez? Azken baten jokalariak eta dago pentsa behar dugu gauzak ondo joango direla eta horretarako lan egin behar dugu, eta ostegunean hor daukogu partidu bat, eta gure esperantza eta gure ilusia irabaztea izango da. Horpegi oso gana ematen dabil, ez? Gelditzen az, azkenengo bi jokalariak egon dutenak, ez? Bezak ere egin du, baina bezak pasan urtean ere gonzan, uste dut urte bide bai, pasan urtean gero zezine bat eukizuen, da esan lehikegu esperientzia gehiago duela, baina, Kordoak eta Nunezek arpegi oso ematen dabe, izan lehike euren errendimendua ikusiz onarte pentsa lehikigu 10 partidu baino gehiago daramazela lehenengo dizinean, eta hori hona da. Eta, izan lehike posten gaituen gauza bat da, berri bat da. Eta, guk jokatu behar dugu gaur eguneko gauzagaz eta geroaldiagaz bebai, eta, posik eurek aukeratu dutelako hemen gelditzea, ere bai. Negozazioan gaude eta negozazioan gauden bitartean, badakizue gure funtzionatzeko era zein den, gauzak amaitu arte zer ez esatea, eta esan nuen bai kompromisarioei eta gero aurreko prentzean zuei, asko ez dugula luzatu behar hau, eta hola izango da, ez da, erabaki definitu bat hartzen dugunean, kasu honetan, esango duloga, salduko dugula, eta, ni pentsa positiboa naizela, ez, baina negozazio guztietan. Azken batean atletiren inguruan gauzenean hitz egiten, nik uste dut, da ganera atletiren interesen aurrean gauzenean elkarrizketan, eta negozazio baten, negozazioa badago, atletiren onerako ere izan behar da, eta nik uste dut, atletik guretzat, danontzat, ekipo espezia bat da, historia handi bat du, paskide asko ditu, paskide asko guztiak, jokalari guztiak zaintzen ditu, bai on momentutan etxarretan, infraestrukturatik alde kanpo izugarri bat daukagu, lezama ere bai asko behobeto dabil, eta uste dut referentzia bat izan dela eta dela orain ere, mediko aldetik zaintzen digute munduan daude medikorik onenak, bidai aldetik ere bai komodidade guztiak ditu, atletik klub handi bat da, eta horren inguruan elkarrizketa eta negozazioa ditu danean, beti naiz positiboa. Ikusiko dugu, zein den kasu honetan eta besteetan,
azkenean hartzen den erabakia. Argia dago, jokalariak gero beren jokalarian traiektoriak esaten digula, bastakit, 15 urte pasadian, 10 pasado direnean, edo bastakit, estrategikoa, nor ez da estrategikoa. Muni estrategikoa da, Aduriz estrategikoa da, Iturrasko estrategikoa da, badakigu jokalari bakoitza bere momentua daukala eta momentu horretan pentsatzen dugula jokalari bakarra dela. Jokalariak garrantzitsua dira, bakoitza garrantzitsua da, baina atletiken ez dugu ahaztu behar futbolan, edozein ekipoan, taldearen indarra dela garrantzitsuena eta atletiken gehiago. Eta Kepa oso ona da, baina beste jokalariak ez dira gitxi hau, eta azkenengo urteetan lortu duguna ez dalako egon Kepa, beragaz lortuko genuen, baina beste atezain batzuekin lortu dugu eta beste jokalari batzuekin. Nahi dut esan, resaltatu nahi dudana da, taldearen indarra dela atletiren diferentzia, ez? Eta hortik joan behar garela. Egia da, bere jokalari bakoitza bere momentua dela eta garrantzitsua direla dena, baina nire jata asko atsegiten, bateri pintea goitik eta besteari beti bateri estrategikoa deitu eta beste batzuei ez. Nik askotan esan da, gure juntan ere bai, aipatu behar doala kargu batzuk, baina ez doala nahi kargu horrek beste garrantzien diferentziak azaltzea, ez? Lehen gara garrantzitsua atletiken, eta aurrera bat behar du denen artean, eta bakotxa bere indarra ipine behar du bide honetan.